Ondo? Oso ondo. Baita. Zuak betik. Baita ni ere. Publikoak ordea, ez dakit kexa edo iradokizun deitu. Ezka bat, sail horretan sartuko Zer dugu. pasada? Kexa eta iradokizunen sailean esan didate, saio hasi horretik ematen baite horrela jateko zerbait eta lehor xamarra ote zegoen. Eta batek esan dugu, bultza egiteko ardo pixka bat, esan du. Barkatu baina, hona etortzen dira DBH. Zeri buruz ari gara. Ardoa esan du. Ez, bai, bizkotxue. Bizkotxoa baino tortilla ere lehor xamarra ote zegoen. Tortilla. Ona, trinkoa, indarra handia ematen duena, baina pasatzen ere indarra eskatzen duena, alegia. Eta esan dira, ardoa, etortzen dira DBH-ko ikasleak ona. Eta bere, gu DBH-ia, ez maila dan DBH-en, eta batek esan du, lau. Batxilergoan gehiago, hemendik aurrera, ardoa publikoaren zateko dizuela, eta gozela gure lehiakidean. Pasa. Maialen Irati, Maite Gaizka, Leire eta Olatz. Lehiakidentzat bebai. Lehiakidentzat ez, edo? Ez da komeni. Ez, burue argi euki behar demen. No, edo akaso biologiaren ikuspegitik, izan dezake onuraren bat ardoak? Bai. Taninoak onak dira. Tanino, askotan entzuten da hori katak egiterakoan eta azaldu zen ezak, behira, azteko. Ardok dauke antioxidantek. Eta antioxidantek onak die zeuletan, oxidazioa sortzen da, eta horiek kaltegarriak die zeulentzako, hiliten die, eta antioxidantek sartuta berez. Zemat antioxidante? Egunien? Bikopa egunen. Bikopa Bikoparekin ondo, ez da? Gehiago nahi du! Favorez, ez da erdiarok ikuskizun bat hau ere. Zibiliza gaitezan bizkat. Maialen Irati, zuek ondo? Bai, gustona. Zazpigarren ez gurean, bai. biologiaren ikuspegitik ere aztertu beharko litzateke ze gaitasun daukazuen zedoek etengabe aurrera egiteko. Ze hiltzorian askotan azkenengo momentu. Bai, ez da, taninoak izango dira akaso, baina... Darwinen laguntza izango da, baina segi, bai. Momentuz 200 euro irabazita. Bai, bueno. Geixiago nahi, gaur finalera iritsita, harina. Vale. Ingo du. Bai? Bai. Bejon deizuela, animo, zorte hon. Maite eta Gaizka ze moduz? Ondo? Ondo gabestuta zauzi bero, bai? Erdiko tarte hori jazteuena eginda, 3. saioa. Eta esango dugu, esarri gurenen Joaquin Lizarraga ikastetxean zabiltzi, Bueno, kupulan. Kupulan, bai. Zuzenari. Bai. Edo marroian, hor. Idazkari lanetan, Gaizka ikasketa buru. Ikasketa buru zehazki zer da, arazodanak konpondu? Bueno, hori ere bai. Hori ere bai, badut beste lankide bat, hemendik agur bat, nereari, beste ikasketa burua. Bi buru zarete? Bi buru gara, bai, ikasle kopuruagatik eta gela kopuruagatik, eskola handia da. Ni baino nintzen ikasketa buruen aurrien, oso txarto. Portatuta? Oso. Bai, Orduen ez dakit hori badan umeak zuregana iristen direnean... edo normalia. Bueno, guk oso ongi tratatzen ditugu. Ez bai dino neu portatu nintzen. Zu seguru. Euskal Herria begira daukazula Gaizka, lan gehiago ikaslek edo gurasoek? Wow. Galdera ona. Galdera ona, komprometitua. Horregatik? Baina, bueno. Gurasoek! Argi geratu da. Gurasoek kriston lana. Entzun, 1.250 euro. Penak azkuteko ondo dauk. Ongi etorri. Leire eta Olatz, ongi etorri behon dizuela zuei ere, zer moduz? Ondo, urduri. Urduri, ondo eta urduri. Baina urduri baino hobeto. Ordenean ondo gaude eta gero urduri ere bagaude. Leioan elkarri ezagututa, ez da? Bai. Bueno, zuek bakoitzan ondi dator, Leirezu? Ni Usansolotik. Usansolotik? Zestautik. Eta Zestagotik. Eta Euskal Herriko Unibertsitateak batu zaitu zeten nolabait, klase berean, galdetu dielen, zer ikasten eta esan didate, kimika. Horre eratzu dute. Zer dago horra? Bai. Gaur nolabait derbia izango dugu biologia kimikaren kontra? Bai. Maitek eta Gaizka diote, bai, zueke borrokatu, gu hemen egitartean. Ondo, Leire gainontzean oso aktore bat duzu Maite, esan diguten ez? Itziarritu ino. Guk ere, bai. Txalabero bat itziarritu. Nortzez. Bai. Maita harria, baita. Kimikaz gain alegia, antzerkian ere ari nahiko duzu, noizbait, edo? Ez. Berak egin dezala ondo ari data. Bai. Olatz, zuk ere, mirezte dituzun pertsonen zerrenda osatu diguzu. Zagi baten bagotan nahi duzun, horrela?
Pirritz eta porrotz. Begira, ondo! Kontuz. Eta marimototz. Eta marimototz, gu ere asko miriste baititugu. Iritsi, eta zaku erabazizkero bidaia egitea plana, ez da? Bai. Nora, finkatuta daukagu ja? Ez, oraindik ez. Bueno, lehenengo klasikoa konbidatu zertara. Bai? Ondo, eskuza bat. Pirritz eta porrotz, ez da hori dira. Baloreak hori bai, tira. Kontuz. Animo eta zorte hon bikote. Eskerrik asko. Eskuzabaltasunaren baloreak eta pirritzet porrotz eta marimototz Euskal Herri gaitzik geure moduen, eh? Gaur! Zakuan izauki! Gaur! Zemauka, gukatxiko horreta! Amalia eta zazpien euro! Atxiko horreta hori diruako, Iazki! Zemali du! Eta publikoak ardoa nahi du! Gabo, gure publikoari ere! Irale, hartazu oikoa! Lehin eta latz, hasiko gara lehian? Bai. Bazabek egingo duzu lehenengo probaren aukeraketa eta potokumeak ikusi-makusi eta tribonen berbak zegoen esku. Zer, zeuentzat? Guretzat, ikusi-makusi. Ikusi-makusi zeuentzat. Maialen eta Iratiri. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak eta Maite eta Gaizka. Bertxotan beraz? Bestea. Potokumeekin. Oso ondo. Ba, triboren berbak asaziko gara, Maialen Irati. Ondo ez da? Ondo, ikarabarik. Esan dugu hemen maitasun askorekin egiten dugun programa dela. Bueno, agertuko da maitasuna betribaren berbetan. Venga, sorte egon, guazta den denpora. Maite mindute egon, Maialen. Kaleman. Maite mindute egon, Irati? Esteiak egin. Maite mindute egon. Usainean ibili. Maite mindute egon. Kaleman. Maite mindute egon. Sokatan egin. Maite mindute egon, Irati? Oniritzita egon. Ezkontza, ospatu. Esteiak egin. Norbaiti gustoko duzula aitortu. Sokatan ibili. Maite mindute egon. Oniritzita egon. Ezkontza, ospatu. Esteiak egin. Norbaiti gustoko duzula aitortu. Sokatan egin. Maite mindute egon, Irati. Oniritzia egon. Ezkontza, ospatu. Esteiak egin. Norbaiti gustoko duzula aitortu. Errekadua egin. Bikote batekin dagoen lagun bikote gadea. Biolin jotzailea. Musukatu. Mukia jan. Norbaiti gustoko. Ondo. Zona! Bikote giderik ez duena da, biolina jotzen ari dena orduan, Bueno, gauza asko joko ditu. Bueno, beste batzuk, berroita mar puntu, bikote. Ondo. Erritmo hona iziko. Bai ez da? Bai. Bueno, izango du zerbait. Erritmoa importantia da. Maite eta Gaizka, potokumeak, bertso bat zuentzat, eta, bueno, udazkena izugarri maite baitu txirritatxok, udazken koloretan murgilduko baitu nolabait. Gaurkoan, berritasun modura edo, doinua. Doinua, Mikel Urdangarinen izkin hontatik idazten dizut kantua baita. Kantu horren doinua da. Mikel, gauze bat, fanakara zuriek badakizu, bai batez be hau gizona. Bai. Ni pentsat fankluban neurintzela bai ez. Ni hor nago. Bai. Gailurrean, zalantzari gabe. A ber, Mikel? Eman agilet aukera, ega zer dioten. Nahi duzue Mikel Urdangarinek abestuko luken moduan abestean nik bertsoa? Bai, dudari gabe. Bauri izan da. Itzak mesedez. Eta az gaitezen. Ze argi duen zazoi. Honetan. Lurrak duen. Koloreak. Baso gorrian jada. Badira. Gure udazken. Loreak. Onjo beltzak ta gibel. Urdinak. Zitza hori. Zaporeak. Ahoa guztuz betetzen. Digu. Basoaren. Zaporeak. Foto. Entzun. Hau ezin da hainit, ezin jozu gaz aurkeztu programa. Bai. Hau ezin da hainitu. Jarri doinua hau beti, Maite eta Gaizka eta Mikel, bikain, lanak eginda poto, bebai, baina, ia, zer gertatu da, ikusi egingo dugu. Eta Yuka pare bat zenduta hauek ziren aukera zuzenak. Oso ondo! 6, 6 puntu, Maite Gaizka oso ondo.
Zoragarri! Leire Tolatz, ikusi, makusi. Zemoz? Ondo? Bai. Bai, ja prest posizioak hartuta, puntuak nahi ditugu panel osoek 100 puntu gordetzen dituzte. Ikusi ondo, batetik 8 hausia daukagu gordetan. Iratzargailua, labea, lanpara, komuna, telebista, lapikoa, armailua, maia. Leire, lanpara. 3. Maia, 8. lapikoa. 5. Telebista latz, 5. iratzargailua. 1. Komuna, 4. labea, 2. armairua, 7. lanpara, 3. Hau da, hau. maia, 8. lapikoa. Sekulakoa. Bitan! Gaur iritsita gainera, Trikimailuren bat bada, edo... Ez duzu horren berri eman nahi? Kimika. Ah, kimika izango da. Kimika da izan dugu. Baita marka joan ere, 1 puntu bikote Zoragarri. Oso ondo. Maialen eta Irati atzetik abiatuta. Oituta gaude. Pero aurrera egiten ere, harina fandangoa. Ikustagun zer datorren imintzioak, alde batean zuek, Maite eta Gaizka bestean, lehenbiziko erronda, lehenbiziko 3 kontzeptuak. Denbora. Olatua, itxasoa, bost. Seinalea? Itxasoko errota, haize errota. Haize errota, itxasoko errota. Itxasokoa, bai, baina? Lurrean dagoen, haize errota. Errota. Itxasokoa. Seinalea, semaforo? Bost. Bost elize ditu. Bost zer? Bost. Elizeak ez, bigarrena? Errota. Etxea? Etxea? Barruan? Zulo egin, etxea eraiki. Baserria? Etxea ez. Altxorra? Altxorra? Zu? Bai. Baratzan, etxea? Arkeologa. Arkeologia. Beste bat, Gaizka, segi. Arkeologia, minan lan. Irugarrena. Minako langilea. Gaixorik hilda zaude. Medikua. Txertoa jartzen. Non daude barkatu? Non daude ospitalean. Bai, hospitalean. Erizaina, medikua. Erizaina eta gaixoa. Gaixoa eta bestea da? Medikua eta erizaina. Ez da medikua. Erizaina. Ez da ere. Sendagilea. Azulekue. Bost puntako izarra, itxas izarra. Itxas izarra. Elizeak era ikusi ditugu. Denporaz kanpo, tematu zari etxea, tematu zarete kontuetan, ospitaleko gaixoa eta bisitaria. Bisita joan zaio. Zuek ere egiterako. Eske txerto. Mediku planta zuen egia. Konfunditu gara. Beraz? Zero. Erraldoi bat. Punturik ez. Erraldoi bat. Punturik ez. Maite eta Gaizka, orain bildu barko ditugu ba. Ado, sartu lekua, Leire eta Olaz bestaldean. Ja, ariketa hobea ikusiko dugu, seguru. Animo, zorte hon, denbora. Irakatsi, itzegin. Bai. Politikaria. Oso ondo. Oso ondo. Jatekoa da. Chorizo. Saltzitzoia. Bero. Hor, segi hor. Saltzitza. Ez. Hor da. Mortadela. Lehenengoa zein zan? Chorizo. Venga. Lukainka. Txorizu ez? Bestea? Saltzitzoia. Txistorra. Bien artean hau. Makillatzailea. Ez. Bizarra egiten. Bai, nortzu dira? Ia paitzailea. Eta bezeroa. Bai, bizar ginean, ia paitzailea, bai. Zalantzazko ditut alere, bizarra intzu inoiz? Ez diate segula... Bizarra intzu Gaizka inoiz? Horrela ez. Bueno, Maite. Kara zi dira makillaje, eta eskeztu zu bizarra. Ez dute Turkian eta direla bereziki finak eta ez da. Niri beldurra handia ematen dit. Bai. Eta egiteko bez... Delikatua. Un makina da nahikoa, ez da? Eta Leire Tolatzi ezinbesteko galdera bat lehiaketa honetan aurrera egin alizateko. Txorizue edo txistorrien nahi duzue? Txorizoa. Argi geratu denez. Hala ere, erantzun zuzena biak ziren. Ondo.
Zuek imintziotan da? Bueno, olatz trebe hau. Bueno, ikusiko da. Zuk imaginatu itziarritu zarela. Ados? Bazen ba, holtzan hartu lekua Maialen eta Irati bestaldean. Bixi, hirugarren erronda. Batoz beste hiru kontzeptu. Denbora. Vale, lurre zapata. Zapata, zapatillak, lokarriak, lengüeta. Bai, olatz. Lokarri... Ez. Abarkak. Ez. Deportibak. Ez. Segi? Abarka... Sandalia. Bai! Bigarrena. Jatekoa. Vale. Arroza. Izokina. Hilda. Taia ez dau. Jateko... Sushi. Hori. Oso ondo. Hirugarrena. Vale, stop. Taxista. Hiru. Semaforoa eta pertsona bat gidatzen. Bai, Idaria, oso ondo. Oso ondo. Ona, uste dut zait, olat, gidabaimena, atera dugu ja? Ez, horretan nabil. Uste dut zait, izan da pixkat? Horrela, gidari oso dantzaria bezala. Atera gidabaimena, behar zaitugu errepidetan. Bai, horretan. Danak, 60, bale, ederto. Eroglifikoak. Maialen Irati, arnasketak lantzen zui, Hore, yoga eta egiten zui. Batzutan bai. Batzutan bai. Eroglifiko nabrien behar ditugu batzuk, ez da? Bi arnasketa sakon, danak, asmatzeko lehenengoa denpora. Itxi, ezazu? Churroak. Txorro eta... Zer? Itxi ezazu? Txorrota. Txorrota? Ondo? Txurru! U eta O ordezkatu egiten ditugu. Txorrota. Itxi, Etaren zeinua ta, esaten dugu, ederto? Ura altxor preziatua baita. Bai. Hortza garbitzen, betitxi. Bai. Ez garbitu hortzak bestela. Hori da. Hori zeure metodu da. Planetaren Baina alde? beste dan hona da... Bai, horretan aldatu gara, dinot. Bai, Orain danok kontzientzia. ikusten du ja, gure... Ni dutxan ere orain ja, 15 minuturago atera naiz, Eskerrak. Kanta bat. Abesti bat, hori da. Kanta luze bat. Bohemian Rhapsody. Kanta Rauzi zen, zuzeneko bat. Beethovenen 5. sinfonia. Maialen Irati, bigarren eroglifikoa denpora. Korean ikasten ari da. Erro, jara, Jarabe. Erro. Jarabez. Venga, orokorra. Erro, Jarabez. Sendagaia. Venga, orokorra. erro matarra, Erro. erropa, erro... Botika. Erro, botika. Ekenduta robotika. Robotika. Biologia, mai robotikan, kale. Gutxi. Robotek bezala, kaixo esaten? Denetik egite dute, 50 puntu. Oso ondo. Maiteta gaizka. Zer? Prest? Ea? Prest? Hala behar du. Erogliok ze prestatu digu. Bai, ez da. Hori da. Jatetxe zalea, eroglio bera ere. Bai. Hiru izarrekoak eta maite ditu gaizka, hor daukazu, zure dut aukera bat. Ezagutu nahi zu gaizka eroglio? Bai, nahi dut ezagutu. 1.250 eurotik zenbat ordaintzeko prest zauz. Nora, ze jatetxe dara Eroglio, eroglio ezagutziarren. Ezagutu, bakarrik? Bai, ezagutzearren. ezagutziarren. Pues negoziatzeko prest nago. Negoziatzeko prest Bai, zaude. Zure diruarekin. Bai, bai. Argi geratu da. Nik ez dut hainbeste interesik. Ondo. Gaizka ondo. Bai, jakin mina bizitzaren motorra da. Ondo. Hori. Lehenengo eroglifikoa denpera. Ezin dut arnaztu. Jon? Pol, Bai? Pol, jena. Pol eskuetan. Irakurri? Jena, Pol polgena. Polgen. Ezin dut arnastu. Poloniera. Pol. Polena. Polena. Jena, Bai, polena. bai, ez ondo. Pol McCartney goian eta jena zen, baina atxerekin idazten dugu. Orduen, Jena. Polena, polena. Egin duzu sekula? Bai. Eta? Ondo? Polita ez da? Hemen, tximelete bat oporretan. Opa. Gero, Ja. bai, ondo, 15 minutuko dutxa eta joan da. Ez, 15 egun. Zatika, 15 egun. Ondo. Maite aizka oso ondo. Bigarrena, denpora. Aztertuta bazaude. Tu marra, tuan. Marratua. Hor dauz, hor Marra, zauzie. tun. Aztertuta bazaude. Marraztu. Marraztu. No?
zuren zeinu hori, pertsonei hori agertzen zaigu asko, eta marraz eginda dago kasu honetan, marraz tu hori. Ederto, marraz tu. Ondo, lastan. Eskiaren izen marrazten. Bira. Aspertu egin naiz eta... Erakutsi harin, rerra. Egun puntu! Egun puntu! Eta orain, nahi eren ikusi programa eta geratu hor. Ondo, Leire Tolatz. Eroglifiko ezer? Bai, gustoko. Gustoko, ondo, Leire. Ondo, hola ez. Bueno, ama ordu nerdi terdi. No? Bai, ez da? Imaginatu pirritz eta porrotx tarela. Vale. Ea laguntzen duen zerbait. Neskak lehenengo, denpora. Bihotzari loturik dago? Birikia. Ez? Nor da? Bart. Bale? Art. Bale? Arteria. Arteria, oso ondo? Oso ondo? Bart Simpson ikusten dugu. Bart hori, gaixoitago eria da, bekenduta. Bart eria, arteria. Oso ondo. Ze pasatzaion, izago ari baina. Ondo, arrastoak ere lagundu digu, ez da? Bai. Beti laguntzen du. Euski, erreparatu. Erogio Bai. Horretan jatorra da, horretan. Eskuzabal, ondo. Bigarrena denpora. Ondorioak utzi ditu. Pan. Bai? Nortzuk? Ondorioak utzi ditu. Platerrea, no. Nortzuk? Pan bederantzunan esati? Paragrafoan. Ondorioak? Demi Moore, Demi Lovato. Pan, aurren izkeran musuari pa esaten diogu, pandemiak daude. Pandemiak. Ondoriak utzi. Hori ba, ondoriak utzi ditu pan... Bueno, hor falta izan zaigu. Lehenbizikoa, bai? Ondo, berrita dar puntu bikote. Ondo. Eta ondorioak guztien ari da orain, Migi Luzeko eskuaren deiadarra. Epa! Listo! Aurrera! Migi Luzeko eskua! Hau bazuen! Ona. Merezi daue. Bai, ez da. Merezi daue. Bai, gardo pixka bat ere. Merezi daue, bai. Publiko ona. Maialen irati. Indar hori jasota. Komo ditxo bat, Horrekin, asko zobeto. Aber, asmatzen du. Ia gaur, animo, lehenbiziko hause. Kontuan izan. Ze urtetan irabazi zuen Sara Alonsok Mont Blanceko maratoia? 2017an, 2019an, 21an edo 22an? 2022. Apozuek? D batzuk eta ze bokal? A. Askatuko dugu. Nola jarraitzen du kantuak? Sei urte bete berri ditut Da Espiritu Santuaren Espiritua, gogoa, arima, odola... Arima? Odola. Da Espiritu Santuaren odola mainiretatik bera Ondo, maite da gaizka. Ba... N. Kontsonante askatuta ze bokal? E bokala. E bokala askatuko dugu. Oso ondo? Ez du diogu tankerarik oraindik ez, ezta? Kontuan izan? Probatu nahi duzue? Ez, aurrera ba, Maialen eta Irati. Parisko Olimpiar Jokoetan, ze estilotan irabazi zuen Inigo Llopisek 100 metroko urrezko domina? Bizkarkakoan, bularkakoan, tximeletan edo krolean. Tximeleta? Krol. Bizkarrakoa. Bizkarkakoa. Bai, hauskatzen errazen ez da. G eta ze bokal? O. Ba, hortxe, O. Kontuan izan? Zerbait? Probatzeko aukera dagota? Leire eta Olatz? Ez? Aurrera ba. Erne?
Ze filmetako soinu banda entzun dugu. Frozen, Ederra eta Piztia, Errauskina edo Edurne Zuri. Ederra eta Piztia. Ona. Bizarko dutxi kantu horrekin. Bokala bigote? Maialen irati. Falta da? I. I? Kontuan izan. Itzen bat osatuta, ja. Azken erronda, te joka. Bai? Edo azken errondara salto? Venga, azken. Goazen ba? Bosgarrena. Nongo zimitorioa da argazikoa? Goizu eta behuntza, larrasoaina edo betelukoa? Behuntza. Oso no. Erdizena baten bat. Bokala? Bokala? Falta da? Ba, ez dago. Ez dago. Bale. Zezen nadar. Komo aina jokoan? Asma guardeu ja, ez? Oso ez dago. Venga, Bai? Maialen, dale. Zezen nadar. Ez? Ezen... Ez dakit. Mini. Ez. Oh! Zezen nadar. Akerrak bezala, zezenak ere adarrak, okerrak. Zezen adar okerrak ere badaki mine egiten. Komo oinik ez? Komo dinik ez, lehenengo errondan, baina beste bi gordeta, momentuz. Maite Gaizka, bigarren eskua zegoena izango da, eta honela bino. Hau ez dago jateko moduan. Lehenengo errondako lehenengo galdera. Zein da argazkiko herria? Etxalar, bera, arantza, igantzi. Igantzi. Bera. Oso no. Gaizka. Hortxe de bakarra eta bokalak. Zer egin duzu? Entzun hau! Ingurua burbuilez bete arte, bapatian sarea, erori zitzaien gainera, nola handikatea. Javier Muguruz entzun dugu, Leire Bilbauren kantua. Nola du izena Javier Muguruz eta Leire Bilbauren kantu honek? Txitxarroa eta antxoa, txitxarroa eta berdela, txitxarroa eta tuna, txitxarroa eta olagarroa. Txitxarra eta berdela. Jose Miguelen batelan bai. Leire eta olatz? Txitxarroa eta atuna. Ondo. Ge? Eta bokala? adibidez. Azkatzeko aukera, harina esango da. Leire, txitxarro da atuna, zen nahizu? Zen nahiago? Atuna, ondo. Maite eta Gaizka? Zegoen eskua, zebekin jarraituko dugu? Zenbat auto igarotzen dira? Batez beste, bera erdiguneko estegara pasea lekutik. 2.200, 4.200, 6.200, 8.200. Gaizkarena bat? Egun bat. Niri ez da. Ez que ezingo naiz berara joan berriro. 2.200. Yes! Vale. 4.200. Oso ondo? Zeta. Eta? Bokala? O. Eta Maite Gaizka, zebekin, aurrera eginda. Kantutxu bet, ze talderena izango da. Entzun. Hau diskurako. Diskurako, maravilla bat. Ze talderen kantua da Blur, King, The Killers, The Strokes. The Killers? Ez da The Killers. Benetan. Kin. Ala neskak. Aupa. Zer dago, uzorte alde? Bai. Bai, bueno, hori ere behar izaten da, minutzen, Bokala? Gitarra bako taldier. Bai? Bai, pianoa bai. baterize eta bajue. I. Eta? Askatzeko moduen? Hau ez da goiateko moduan. Ez da gure Antxon orduen? Epa, Piropo bat. Esateko modukoa. Bai? Maite Gaizka. Adi danok, azken aukera, komodinerako. Nok idatzi zuen Notre Dameko Konkorduna liburua.
Dickensena da, Emily Dickinsonena da, Victor Hugorena, Rosalía de Castro. Ez dakit. Victor Hugo. Ondo. Beran idatzi zuen. Ze bokal? Iru. U. Iru eguneko arraina. Bazken aukera. Konpontzen du. Hau ez dago jateko moduan. Maite gaizka. Bai, 3 eguneko arraina, ospin askok konpontzen du. Puf, bai, Uhu! Uhu! Ai! Komo dina zuentzat? Gaizka baina. Mokopinazaren aldetik, 3 eguneko arraia. Bueno, espezie batzuk elkan hori galdetu. Bitu noraino zuntzan. Baina ze garaitan, orain gaur egun. Espezie dena konpontzen hori. Aukera izan da. Leire eta Olatz, komo dintxo bat? Ia ba. Ia zortea lagundu zuen. Bai. Hau hirugarren eskua. Dir egiten du. Oso ondo. Nola du izena argazkiko idazle eta abeslariak Joanes Lizarraga, Eneko Bidegain, Axel Luzarraga edo Edorta Jimenez. Ilaski ez aurrute bilego. Bai, seguro. Bai? Eneko Bidegain. Ez Eneko Bidegain. Edorta Jimenez. Ez Edorta. Axel Luzarraga. Bai. Bai. H bat, ondo tortzen da. Beti. Eta ze bokal. A. Leire Olatz. Ze pelikularen soinu bandan aurki dezakegu abestia hau. Rambo B, Alien B, Rocky B edo Terminator B. Guns N' Roses, ederra. Ez pasaki? Rambo B. Rocky B. Rocky eta Rollin, ez? Terminator B. Hori bai. Bueno. Kabatzuk eta ze bokal. Bai. Ah. Eskatzen duzu. Baurera, Leire eta Olatz. Eskotan ez baita gehi behar izaten, Nola du izena, Agus Barandiaranekin batera, erromerian saioa aurkezten duen aurkezleak. Ilenia Baglieto, Anabel Arraiza edo Anuska Lasa, edo Ainhoa Ierbe, barkatu, lau aukerak. Anabel Arraiza. Anabel? Bai. P batzuk, ze bokal? Leire Olatz. I. Dir egiten du, probatu nahi? Ez. Segi ba, lanean. Nola jarraitzen du Xarma Leoneren Aizu Guapa kantak? Aizu guapa, Espainietako atortzikin duta, guapa egiten gaituena ez da izpilun. Aurrekoa, gainekoa, atzekoa, islakoa. Aurrekoa. Guapa egiten gaituena ez da izpilun, aurrekoa berez. Pasando? Ez dakit zaplazteko gustatzen mazten efektu moduen. Ja. Emoten dau, txirri eta birrin beste asfaldiko. Keixa eta iradokizun bat, ez da? Bai, beste zer. Zer jarriko zenuke? Ba, bostina bat, o trompeta bat. Horrela, azken horretakoa? Ondo. Vale. Bueno, Ona dago. gertuz, bokala, Leire Olatz. Dir egiten du. Zerbait? Probatzeko moduan edo? Ez? Azken errondara beraz. Erne, Adidanok errebotiketara be bai, Ze urtetan estrenatu zuen ETBek Eskamak kentzen telesaila. 2013an, 14an, 15an edo 16an. 16an. Leire, jakinzu. Beti Eskamak kentzen. Erre batzuk eta ze bokal. Azkena. Urrezko pipi. Bai? Tomatzeko. Lurrazko mugitu behar da. Urrezko pipi. Bai? Urrezko pipira lortze... Pipila. Pipila. Topatzeko. Lurrazko. Mugitu behar da. Pipila? Pipi. Pipita. Urrezko pipita.
Buruzko koloinik ez dimanatu. Kontuz, pipila gustatu zait. Markagailuetara goaz, adi, 250 puntu Maialenek eta Iratik, 250 Maitek eta Gaizkak eta Komodin bakarra, 250 Leiro Latz. Puntu aldetik, alde handiak, zarea, momentuz Maite Gaizka zaude bakarrik, arnaztu, orain bai, talde bat agurtu behar dugu proba hau eta gero. Lehenengo errondan, Maialen Irati, NBA-ko taldeak dira edo izan dira. 11 aukera zein da zuzenan, 8 zuzenak, 3 ez. Phoenix Suns, Sacramento Kings, Boston Celtics, Chicago Bulls, Denver Nuggets, Chicago Fire, Dallas Mavericks, California Dreaming, Washington Irving, Utah Jazz, Brooklyn Nets. Chicago Bulls. Barre. Jordan en Chicago Bulls. Boston Celtics. Larry Birden, Boston Celtics. Leiro Latz. Brooklyn Nets. Tondo. Maialen Irati. Utah Jazz. Utah estatuan, bai. Dallas Mavericks. Dallas Mavericks. Texas, estatuko taldea. Leireto Latz. Washington Irving. Idazle ezaguna izan zen hau. Deskartitara egin alda, Baita ere. Hau, Alambrako historioak idatzi zauen honek. Ah, begira. Baitu, Granadan irakurri duen hau. Maialen Irati. Sacramento Kings. Babarronak ere oso onak, Sacramento Kings. Maite. Gaizka. Chicago Fire. Hori telesail bat da. Maialen eta Irati bi zuzen dauz. Bai? Phoenix Suns. Arizona estatuko taldea, Eta osatzeko aukera edo planto egiteko aukera. Argi edo plantatzen dira. 70 puntu. Planto. Ba, planto. Zuentzako 70 puntuak beraz. California Dreaming abestia, de Mamas and the Papas noski. Denver Nuggets zen beste zuzena bai. Bigarren erronda nadi. California Dreaming, California Dreaming. Abesti ederrekin jarraituko dugu. Ruper Ordorikaren abestiak dira. Zaindu maite duzun hori, Fasfatu, Martin Larralde egin kontu, ez da posible, gero bat gaurdanik zute beltza, bi mirugu, noain ongi zona naiz lerro zuzena non, adarra saria jaso barri, Ruper Ordorika ezin bestekoa gure bizitzetan, Maite Gaizka. Abadia. Abadia, parkatu. Hori, abadia. Adarra gazutu den, abadia orain. Ja, beste nengoen. Parkatu. Zaindu maite duzun hori. Zondo. Leiro Latz. Ez da posible. Ziliteke. Maialen Irati. Bi mirugu. Tok taldearen kantua da Joferekin elkarlanean egina. Maite Gaizka. Martin Larraldez, da sekula itzuli. Apa, Gaizka. Hori arrazoia. Ondo. Sarriren letra, zoragarria. Bo. Leiro Latz. Zute beltza. Lamiak taldearen abestia. A ver. Maite eta Gaizka zeue bakarrik geratu zarete. Ruperren kantu bat. Ongi zona naiz. Planto egiteko aukera 40 punturekin. Oker bakarra dago. Komodin bat daukazuen. No ikusten duzu. Ez, edo planto, edo beste bat esan. Egingo nukenik. Beste bat esan. Badakizu? Aurrera ginezkero amairar arte, Planto orain edo amairar arte. Planto orduan. Eta komodina. Gerorako ba ez. Vale, planto orduan. Planto. 40 puntu zuenak beraz, eta noain kantua zegoen leguzan bo. Seguru jogatuta. Ja ba. Leire eta Latz, 3. errondan sartuko gara, eta meteorologian erabiltzen diren tresnak dira. Anemometroa,
pluviometroa, nitroglicerina, termometroa, piranometroa, barometroa, mesodroermoa, ambulakraria, psikometroa, globopilotua, eskatometroa. Meritua, Fijo, no? Termometroa. Noski. Zenbat bero hau, Fahrenheitetan. Epa. Maialen Irati. Anemometroa. Haizearen abiadura neurtzeko. Pluviometroa. Euri kopurua neurtzen duenek. Barometroa. Barometroa. Presio atmosferikoa. Maialen Irati. Piranometroa. Honek eguzkiaren erradiazioa neurtzen du. Maite Gaizka komoina daukazue? Bai, komodina. Eskatometroa, gainazalaren egoera kartografikoa jakiteko erabiltzen da. Leirolatz. Zikrometroa. Airearen ezetasuna neurtzen du. Zegoen esku, Maialen Irati. Globopilotua. Azken erantzun zuzena, taulan. Zuzena da? Bai! Eta berriz ere, aurrera 150 puntu gehiago irabazita Maialen eta Irati. Markagailuak 270 Maialenek eta Iratik, 230 Maite Gaizka, 280 Lehi eta Latzen markagailuan. Lastima, Maite eta Gaizka, apustu seguru egin dugu. Bai. Baina horrek ere bere arriskua badak hartan noski. Bai. Hirugarren saioa, 1.250 euro irabazita. Eta! Ibilbide emankorra oso. Eta garrantzitsuena. Hirugarren saioan gebre bitxotzen sartunde. Horrek ez da preziorik. Ze bizkor. Ze jatexetan ospatuko dugu hau, Gaizka? Berazategi bat, adibidez. Venga. Bueno, Maite Gaizka, esango dugu, irikastetxien eta esan dugu zuzendaritza taldien eta honetortzi egia lehiatzen ikasledanan aurrien jartzi zeuen burue, erakutsi nahi dugu humori behintzez badako zigela. Maite Gaizka? Bai, badugu. Eta erakutsi zuen, zeiat horrak zarien da zeguztera ongara zuekin. Gaizka Maite eskatuko diegu ikasturteari zuen eskolan? Lasaitasuna. Lasaitasuna, ondo. Gurasoen partetik? Denen partetik. Venga, osatu! Hau batzuen! Hau bigote, mila esker! Berriz ere aurrera egitea lortuta, azken segundora arte tentsioa mantenduz. Maialen eta Irati, hau da, hau. Gusta bintzai goia, hola sartzea. Bai? Piskat emateko programa. Gustatu bai, sufritu ere egin duzu, piskat, Harina dantzatzerako bidean. Ze hori, hortxe dago, Finalera iritsi behar hortatako, ebestaldean Leri eta Olatz. Zorionak, bidezun da izuela. Bai, aurrera egin, bikote onna. Kaleratu gainera, beraz, indar horrekin, konfiantza horrekin, sokatira dator orain, erne mesedez bitaldeak, Leire eta Olatz puntu gutxia horrekin zuek, erantzuten lehenak, beraz, hartu lekua, sokatira guaz eta. Denbora, Gasteizko zein kontzejutan dago Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademia. Paso. Arkauti da. Nola zuen izena, 2009 arte futboleko Europa League txapelketak? Paso. UEFA, ze lanbiderekin lotzen duzu Maribela Izarna? Aktorea. Kazetaritzarekin, dozena erdiko arrautza sortatik 2 galtzen badituzu, zenbat geratzen zaizkizu? 10. 4. Urrearen simbolo kimikoa da? Hau. Ondo. Zein da Euskal Herriko 7 hiriburuetatik txikiena? Iruña. Donibane Garazi, nork idatzi zuen Itziarren semea bestia? Carmel Jaio. Telesforo Montzonek, ze koloretakoak dira ekiloren ostoak? Berdeak. Zuzen. Nola esaten zaio euskaraz landetako Dak siriari? Paso. Akizen, nork zuzendu zuen Gladiator filma? Paso. Ridley Scottek, ze udalerritan jaiotzen Leonardo da Vinci? Paso. Vincin, ze ibilgailutan egin zuen desobedientzia ekintza Rosa Parksek? Kotxean. Autobus batean egin zuen nola du izena Kontxako Badia erdiko uharteak. Leirolatz! Ba pena,
Bakarira gainditzeko aukerarik ez, baina miluzera sartu, pasailkatu bai. Leirola, txaupazuek. Majo kostata. Baina Maialen eta Irati. Eta Majo sufritu da, gaur ere. Iritsi gara finalera. Horrek, esan nahi asko ditu. Besteak beste. Harina dantzatzeko presta dutela, ez da? Merezi du harina metorre. Lankideok, nahi duzuenean. Ja? ¡Qué gata! ¡Oso go! Zer dago? Harina akustikoa gainera. Bai, oharra, Bizkaiko dantzarien biltzarran lana dago oraindik egiteko, Maialen Irati, baina onda, lehenengo pausoak eginda. Pozik ez da? Ondo. Oso pozik. Iritsi gara eta, orain arte 200 euro genituen pilatuak. Koska bat gora, edo koska oso handi bat gora. Espero. Gaur, mil luzeko zakuan jokoan. 12.000 eta 700 euro! Programa honetan, publikoaren arduraduna zeu zara. Bai. Gauza batako tesateko. Bueno, orain agurtuko ditugu, nahi bazu. Nahi duzunean, jaski. Badakizu ezuek publikoaren ranking ere abian du. Bai. Portugalet ez zegoen, lehenbiziko postuan? Ba, zalantzazkoa dakot. Unak, Bueno, ezertan hasi aurretik, iralego lagunak, bikainak, zoragarria zaretene jotizera. Uste dut Portugaleterekin berdinduta daudela. Berdinduta, Maialenek apurtuko du, berdinketa tekniko hau. A ber, entzun? A ber. Bere gobeak, lehenbiziko postura pasara. Oso publiko ona, Hauka, lehenengo postuan da. Arda eskauta. Ondo. Horrek esan nahi du etorri eta gainditu. Horrek esan nahi du, saketako telefono batara, aplikazioan gurekin bat egiteko momentua da, eta etorri eta gainditu. Zue badakizu lehiatzen eta publiko moduan etorri alzariela be bai. Maialen eta Irati, etxekuek prest ja gurekin finalean murgiltzeko. Zeuek behar zaituztegu prest, ondo? Bai. Ondo. Txalu egorde zuek, ia sakua banatzen duen. Ameriketako estatu batuetan egon zari, Ez. Irati nondik? Bi bidaien ditun bat ekialdea eta beste mendebaldea. Uau! Bai. Baliogarri izan daiteke, Bueno, a ver. Maialen eta Irati, Ameriketako estatu batuetara joango gara finalean adi danok. Estatu batuetako hiriburuak dira. Denbora. Denver, bai edo ez? Baton Rouge. Dover. Montpellier. Miami. New York. Los Ángeles. Boise. Portland. Phoenix. Dallas. Egia estatu egingo dugu. Hamaikatik. 7 akats. Ameriketako estatu batuetako hiriak dira noski, baina jakin nahi duguna da, estatuetako hiriburuak diren. Egiaztatu. Ezin edan, al revés. Vale, dana dago izki. Ezak ezentzuik, zileno zazpi gazki genizkan. Inola. Zein bezu? 6 akats. Ikuste, hau hemen, kendu horren. Espada. Egiaztapenik ez, baina denbora bai. 6 gazki. Ameriketako estatuetako hiriburuak. Floridako Miami da. Los Ángeles? Bai, California. O igual ez da California. Ai, ez da California. Dover bai. Denbora.
Maialen eta Irati 11koa kokatuta. Adi, urrezko galdera. 20 segundotan jakin nahi dugu. Mendebaldeko kostako estatu batean daude. Denbora. Seis segundos. Hacemos. Leugean. Zalantzasko. Bai. Baton Rouge. Baiezko eremuan. Louisianako hiriburua da. Phoenix. Baiezko eremuan. Arizonako hiriburua baita, oso ondo. Montpellier. Baiezko eremuan. Bai, Frantziako hiriaren izena jarri baitzioten Vermonteko hiriburuari. Abazte ondo? Bai, keinu polita da. New York. Zagitugu zalantzak batera bestera. Munduko hiribururik handiena, baina ez da estatuko hiriburu. Hiriburua Albani baita. 100 euro. Ba, ez dira txarrak. Beste 100? Beste 100, ondo. Bikoitza. Bakoitzekio 100. 100 na. Zakuarekin beste harinarin bet? Ingo deu. Baita. Bai. Ba, beste pausitxu bete emango dugu. Los Angeles, ez ezko eremuan. Kaliforniako hiririk populatuena baita, baina Los Angelesek hiriburua Sacramento du. Boise. Euskal jatorriko herritarren presentziagatik ezaguna guretzat. Ez dugu. Estatuko hiriburutzat hartu zuzena da. Idahoko hiriburua da, bai. Dover, Delaware estatuko hiriburua den moduan, eta Denver, Coloradokoa. Denez, hortik aurrerako akatsak, Miami, ez baita Floridako hiriburua, Tallahassee da. Hiriburua, Portland, Oregongo hiria da, ez hiriburua ordea, eta Dallas, Texaseko hiririk populatuena da, baina Houstonen atzetik izan da, Austin du, hiriburu. Telesaila bada, baina... Hau paneskak, 250 euro, gehitzeko zuen miluzeko ibilbideari, eta bi urrezko galderak 1000 euro gordetzen dituta. Mendebaldeko kostako estatu batuan daude. Iratik einu eta guzti, iaitzaron. Mendebalde... Horrekin nastu berriz dena. Zer bidaietan izan, ez da? Mendebaldekoan edo ekialdekoan. Mendebaldean jarri dugu Los Angeles, esate baterako. Zuna non zinen, Irati? Los Angelesen. Non gehiago? Zea, Mendebalden Los Angelesen bakarrik. Bi pelikula egin dituen da vuelta Euskal Herria. Oida, hemen hobeto. Ba, Los Angelesen egon da Irati, eta dino Mendebaldien da vuela. Zuzena da? Beste demora pasata gainera, ez da? Pero ya, handi gauzitza egiten bai. Mendebaldeko kostako estatu batean daude, galdetu dugu. Begira gabiltz. Eta Los Angelesekin batera, Denver aukeratu dugu. Zalantzak? Bai. Zeinekin, Irati? Portland, Denver. 1000 euro, 1000 euro, 1000 euro ondo, Oso ondo. Adi, Maialen, Irati, 1000 euro jokoan zuzena da erantzuna. Portland, Denver! Bazekite baina, Maialen eta Irati, pozik egoteko moduan zarete, aspaldiko parte finala jokatu, harinari antzatu eta 450 euro pilatu denera, upa bikote! Ederto, etxien, segidez a la dantzak! Urrema biloz edarte!